Artzain lapurre. Baztango mendi batean baziren elkarren onduan 3 etxola. Gartzienekoa, Arburukoa eta bertze bat. Uden etxola batean biltzen ziren 3 artzain horiek. Halako batean Gartzienekoai astebeteko gasnak ebatzi ziozten. Nahi gabez bete zen. Hala, bere etxolatik tertulieko etxolarat liburu txar bat gantzuen. Atean zagolaik, 3. artzaine hurbildu eta halaxe errantzion. Asteko gasnak norbaitek ebatzi jaztak. Bertzeak errantzion, nik ez zeurik. Ez diet iretako susmoik, gezurreikin egia atra behar diegu. Badiet hementxe liburu bet, eskriture sagratu edela erran behar diokat Arburukoai. Uketzen baldin badautere, errein diokat eskriture zainduek egia itortiko duela. I sarrai arek ikusi gabe kamantzapean. Norke batxitu Gartzieneko gasnak, oiuke erteutenean, ikerrantzak, Arburuko artzainek. Horten zaudelaik, 3. artzaine Arburutik atra eta tertulieko etxolara bazaiela kusi zuten ta, erran bezala, kamantzapean altxatu zen. Arburuko atorri bezein fite, Gartzienek erran zuen. Asteko gasnak ebatzi jaztatek. Bertzeak, nik ez? Norbait duk ebaslea. Fedia, nik ez dutela deus ere batzi. Nik ez dieterten norek, ebatzi dauzkiotela baizik. Horre aurutzean nik ez dutela gan. Ez neri erran fedeik, ez ingurutzeik. Hemen txediet eskriture sagratue, eta unek errain diatak galdinez geroztik egie. Nahi bauk, galdiok. Liburu ezabaldu eta oiuke errantzuen. Eskriture sagratue, errantzak egie, nore gantu Gartzieneko gasnak? Arburuko artzainek erantzun zuen kamantzapatik 3. Hoi aitute Arburukoak errantzuen. Ez dezala lurrek ere jakin, guziek karko dazkiat. Ta Gartzienekoak, izatekotz behala. Orduen atrazen bertzea kamantzapatik.